Bueno, kaixo, egun on guztioi, ongi etorri osasun mentala sustatzeko topaketetara. Eskerrik asko etortzeagatik, etorri zaeten zentro guztiei, mila esker, badakigu batzuk zaetela, ikasle, irakasle, gonbidatuak, etorri zaeten guztioi mila esker, bai. Pizka bat komentatuko dizuet, labur bilduz, nola hasi ginen, nondik hasi ginen, eta zergaitik osasun mentala sustatzeko topaketa hauek nondik edo zertarako, bai. Orain dela 3 urte edo, pandemia garaian, gure zentroan, gure zuzendaritzatik abiatu zen proiektu batetik, bai, eskaini ziguten proiektu horren barnean nolabait, erronka bat egitea osasun mentalarekin lotuta, bai. Eta orduan, erronka honi, gizarteratze zikloan heldu genion, pospozik heldu genion, garatu genuen, eta ikusi genuen bukaeran, oso emaitza positiboak eman zituela, bai. Orduan, nahi genuen, urrengo urtean errepikatzea, bai, urrengo kurtsoko ikasleekin. Errepikatu genuen, baina nahi genuen baita ere, guk izandako hori, guk bizitako hori, partekatzea beste ikastetxeekin. Orduan, erronkaren barruan eta 3. faseari begira, gero kontatuko dizuet zertan datzan gure erronka, 3. faseari begira, pentsatu genuen oso onuragarria izango zala guk bizizandako hori beste ikastetxeekin partekatzea eta elkarren arteko izango litzateke esperientziak partekatu, gure hausnarketak partekatu, gure iritziak partekatu eta nolabaiteko espazio bat sortu osasun mentalari buruz hitz egiteko. Gure erronketan beti helburu batzuk egon dira horren atzean eta bata izan da prebentzioa, ez? Prebentzioa. Gazten osasun mentala sustatzeko, baina beti prebentzioan oinarrituta. Eta baita ere elkarren arteko zaintza, gure ikasleen arteko zaintza, eta beraiek ere baliabideak nolabaiteko detektatzea, izatea, edozein momentutan gaizki baldin badaude, edo nerekidea baldin badago gaizki, nik detektatu, ikusi, zergaiti dagoen gaizki eta lagundu ahal izatea, bai? Orduan, pizka bat helburu guzti horiekin heldu genion erronka honi eta, hemen gaude, bai? Eta, goiza pentsatzen dut, oso onuragarria izango dela, oso baliogarria izango dela denontzako, bai, baita ere pentsatzen genuen, denon arteko esperientzia partekatzea alde batetik oso onuragarria izango zela, baina baita ere adituen, gonbidapena, Jon Garzia eta Alexander Muelak baita ere, beraiek ere, emango dizkigutela ere bai pista batzuk, guk ere lanketa hori egin ahal izateko. Orduan, hori. Eta, goizan zehar pixka bat, komentatuko izuen nola izango dan, hasiera batean, orain momentu honetan, emango diogu hitza Angel del Riori, Angel da gure EASO Politeknikoko zuzendaria, bera eta instituzio bezala ere asko lagundu digute pixka bat erronka hau eta osasun mentala sustatzeko. Gero emango digu pasua, emango dugu hitza beste ikastetxeei, hau da ikastetxe desberdinei, beraiek partekatuko dizkigute beraien esperientziak, ez da izan behar danak, ze batzuk izango dituzte, gu topaketak antolatzeakoan konturatu ginen, zentro batzuetan nahiko aurreratuta zegoen, beste batzuetan ez zegoen ezer antolatuta oraindik, baina danok ados geunden hau egin behar zala, ez? Honi heldu behar geniola, ez? Orduan, eskerrik asko. Orduan, horregaitik, hemen gaude, bai, orduan, esperientzia hauek partekatu ondoren, egingo dugatzen alditxo bat, bai, 11etako bat prestatu dugu, eta ondoren, Jon Garzia Ormaza eta Alexander Muela Apariziok, beraien, hitzaldia izango dugu, gero, ondoren izango dugu aukera ere bai, galderak eta erantzunak, eta, guzti hau esan da, emango diogu hitza Angel del Riori. Bai. Egun on denoi, ongi etorri EASO Politeknikora. Es un placer tener aquí a tanta gente joven, todos incluidos. Y a ver si esta jornada pues
tiene la particularidad de que nos genere al menos una comprensión de lo que está ocurriendo y de lo que nos está pasando, ¿no? Seguramente como sociedad algo no va bien cuando tenemos que estar en este tipo de actos trabajando sobre la salud mental de las personas en general y de los jóvenes y las jóvenes en particular, ¿no? Algo no irá bien seguramente y ese algo pues puede tener que ver con que son tiempos de incertidumbre, con que tenemos una crisis tras otra, con que tenemos una guerra, con que hay mucha inestabilidad, con que los hogares no están funcionando como deberían de estar funcionando, con que la sociedad a lo mejor no da todo el apoyo que tenía que dar, con que nos estamos construyendo como personas y es un momento de mucha incertidumbre y de mucho temor. En fin, creo que tenemos un caldo de cultivo que seguramente habrá que analizar. Vais a ser personas que van a estar trabajando en este entorno y habrá que valorar por qué al final las personas están o estamos sufriendo este tipo de situaciones que muchas veces no nos llevan a nada bueno, ¿no? Al final, como sociedad, tenemos que explotar la solidaridad, porque va a ser la única forma que tengamos de poder sacar esto adelante. Vivir en sociedad es complejo, pero si por lo menos somos solidarios y por lo menos nos damos cuenta de qué nos está pasando, podremos poner medidas. Y dentro de esas medidas, una de las fundamentales seguramente sea la formación que tenemos que tener todos y todas para ver, para intentar acercarnos, para tener pistas de qué le está pasando a las personas y que podamos servir de apoyo unos a otros, porque si no, esto no nos va a ir muy bien. Creo que la formación, creo que los expertos que nos pueden echar una mano en todo esto nos pueden dar un poco de luz a ver por dónde podemos ir, pero al final tendremos que debatir mucho, tendremos que hablar mucho y tendremos que aprender mucho para poder darle a esto la vuelta. No es normal que se nos vayan personas jóvenes en la flor de la vida y muchas veces por la influencia de otras personas tan jóvenes como ellas. El otro día hablaban del suicidio de una chica en Gijón por bullying y esto es tremendo. O sea, hay cosas que pueden ser una broma, pero hay cosas que son personas despiadadas. Y esto tendremos que intentar ser todos solidarios, hablar todos, comentar todos, porque no podemos dejar que haya personas que vivan un horror de vida y que al final acaben yéndose de ella. Es un ejemplo, es una realidad que hay que hacer frente y que la tenemos en los centros educativos y que tendremos que generar procedimientos, procesos, solidaridades para que intentemos que esto no ocurra. Quisiera también en este momento agradecer la labor de personas del Departamento de Guisarte, Zerbitzuak, del Centro de Técnica, de otros centros, personas concretas que han estado haciendo un trabajo impresionante, bien sea a través de proyectos, bien sea buscando estos momentos de encuentro entre las personas. Agradecer mucho el esfuerzo que han estado haciendo Irantxu y su equipo, Marta y todo el departamento de Guisarte, otros centros con los que hemos estado trabajando, todos los que estáis aquí, Inmaculada, Meca, no quiero olvidarme a nadie, Técnica, agradeceros mucho todo este esfuerzo porque esto es muy importante para todos, muy importante para todos, para la sociedad en general. Eskerrik asko. Beraien ordezkaria bai Irantxu Telleria, gure zuzendaritzako kide bada, eta berak azalduko digu, pixka bat, nolakoa izan den proiektua, zergaitik eta nondik etorri dan, eta baita ere beraik egindako bideo bat suizidioan inguruan aurkeztuko digute, bai? Orduan, emango digu hitza, Irantzuri, bai? Kaixo, ea konpontzen dugu. Bueno, Irantzu naiz eta oain hor eskinan dare.
Enara itxaso isa eta olatzekin batea, Immaculada Tolosak eta EASok, sailburu ordetzari innovazio proiektu bat eskatu genion, ezta? Arantza eta Marijo izan dira koordinatzaile, eta osasun mentala edo ongizate emozionalaren inguruko proiektu bat eskatu genuen. Egia da lanean hasi ginenen, berehala konturatu ginela, suizidioaren prebentzioak hartzen zula indar berezi bat. Bai, egoera, bai, COVID garaieko, pandemi garaieko egoera zalako, eta bai, gaztek eta nerabe bizitzen aizien egoera zala eta, baina baita ere, gu irakasle bezala, bai, zenolako gabezik genduzken, ezta? Bai gabezik eta zenolako beldurrak. Bai? Eta galdetzen dunen, nola izango da zegoeratan dare gazteak eta irakasle asko katzea pauso egiten gendun, ezta? Esan ez, nik ikasle bati galdetu dakioket, ze moduz ikasketak. Ondo, enteatzen zea, ulertzen diazu, bai? Nola galdetuko jo nik ikasle bati, sekula zure buruz beste egitea pentsatu duzu, bai? Hori gure ambitotik kanpoa gelditzen zen, ez? Eta orduan esan genuen, gaia jorratu beharra daukagu, gai hau ambito familiarretik atera egin behar da, eta eskolara ekarri behar da, bai? Proiektuen egin ditugun komikin artean, eta materialaren artean, eta erabaki genuen, agian, bai, batzun edadekatio, enara gaztegoa, baina, batzun edadekatio edo, bai, gidak egiten ditugu eta plantillak, eta gero esateko, baina gazte bati hau ematen balin badiozu, bai, arroio, uno mas, bai? Eta erabaki genuen bideo bat egitea honen ingurun, bai? Gure helburua bideoarekin zan, helburu bikoitza alde batetio, ikasle bat sentitzen balin bada momentu horretan egoera pertsonal hori bizitzen ari dela, bai? Erraminta bat eman ari laguntza eskatzeko, baina batez ere, haren lagunaik, bai, jakin dezaten nire lagun bat, nire lankide bat, nire ikaskide bat, nire kuadrillako bat, edo egoera honetan baldin badago zer egin dezakedan nik, nola lagundu dezakedan, bai? Eta hori izan gure helburu. Eta gero esan du, eta hau egiteko ze behar dugu, gidoi bat behar dugu, grabatzeko zea bat, enpresa bat, baina gero behar ditugu antzezleak, da? Eta nun dauzkegu aktoreak, eta esan genuen, Lanbide Heziketako ikasleek esaten bezala, igual te hago un mueble, que hago de actor. Eta esan genuen, gure ikasleen arten, seguro egongo diela aktoreak. Eta oain ikusiko zuen bideoaren helburua da hori. Nahi deuna da, barneratzea, ni geizki balin banago, bala? Ikusiko duzue pertsonai batek egiten du ni geizki nagoen momentu hori, eta besteak dira inguruko lagunak, ikaskideak eta bai? Eta zuek ikus dezazuen zer egin dezakedan, zer egin behar dudan eta zer ez dut egin behar, bale? Ikusten dituzuen espazioak, Tolosa Immaculadako espazioak dira eta EASoko espazioak dira, Lanbide Heziketara mugatu nahi genuelako gure bideoa, eta ikasleak dira, zue bezalako lehen urteen hemen zebiltzatenak, ezta? Nire jarriko dugu. 40 segundutik behin, pertsona batek bere buruaz beste egiten du munduan. Horietatik 4 bat, nerabeak eta 25 urtetik beherako gazteak dira. Hala ere, suizidio gehienak guztion artean prebenitu ditzazkegu. Egun hobeagoak edo okerragoak izatea normala da. Batzuetan animoz bajo egotea normala da. Agian bolada txar bat besterik ez da. Edo agian ez. Agian soilik triste samar edo burumakur nabil. Edo agian ez. Agian ez duzu niregatik arduratu behar. Edo agian bai. Agian ez da egoera larria. Edo agian oso larria da. Gure lagunak primeran ezagutzen ditugu. Badakigu nolakoak diren eta nola jokatzen duten. Zure ustez arrazoirik gabe negar egiten badu. Autolesioa dituela ikusten baduzu. Desberdin jokatzen badu. Animoz baju badabil. Hiltzeko desioaz hitz egiten badut. Lan edo azterketetan, bizitzeko arrazoirik ez duenaren inguruan idazten badu. Bere gustuko gauzak oparitzen baditu. Isolatzen ari bada. Nire sare sozialak isten baditut. Eskola errendimendua jetxi edo klasetara juteari uzten badio. Pertsona horrek zugan konfiantza badu, saiatu berarekin hitz egiten. Edo bilatu berarekin hitz egin dezakeen konfidantzazko beste norbait.
Hitz egiteko leku aproposa bilatu. Hitz egin, baina batez ere, entzun. Eroso sentituko naizen espazioa. Konfidentzialtasuna bermatuko duen tokia. Beste inork elkarrizketa etengo ez duen tokia. Zer esan dezakegu elkarrizketan zehar? Ziurtatu, badakiela entzuteko prest daudela. Mila esker nirekin hau partekatzeagatik. Erakutsi zure babesa. Niretzako pertsona garrantzitsu batzea. Eta bidean alboan izango nauzu. Animatu hitz egiten jarraitu dezan. Egoera horrek, sufrimendu handia eragiten dizula dirudi. Galdetu nire bizitzako aldaketei buruz. Zer modu zaude? Ez zaitu dut ondo ikusten. Hitz egin nahi duzu? Entzun nahiko zintuzket. Momentu zail batetik pasatzen ari zarela dirudi. Hitz egin nahi duzu? Baliteke bere buruaz beste egiteko intentzioa izatea. Hau, zuk uste baina gehiagotan gertatzen da. Eta ez luke gertatu behar. Agian galdetzeak gauzak okertu ditzazkeela uste duzu. Ez da horrela. Alderantziz, nire buruaz beste ez egiteko modurik onena galdetzea da. Galdetu beldurri gabe. Zure buruaz beste egitea pentsatzen ari zara. Nire buruaz beste egitea pentsatuko banu. Norbaite galdetzea gustatuko litzaidake. Norbaitentzako garrantzitsua naizela sentitu. Bere buruaz beste egitea pentsatzen duela esaten badizu, ez esan. Nola esan dezakezu hori? Erotuta zaude? Ez esan txorakiriarik, adarrak jotzen ari zara. Ez zaitez esageratua izan. Pasatuko zaizu. Ez da inbesterainoko izango. Horren ordez, esan, Hemen nago eta laguntzeko prest nago. Seinale guzti hauek laguntza behar duzula adierazten digute. Eta laguntza, egon, badago. haiekin harremanetan jartzen lagundu nahi dizut. Badakit, une zaila pasatzen ari zarela. Hau gainditzen lagunduko dizu norbaitekin hitz egin behar duzu. Zure hitzordura elkarrekin joango gara, ala nahi baduzu. Gero, zerbait atzera joan gintezke. Osasun zerbitzu edo laguntza elkarte batera deinezake. Edo zurekin egon zuk deitzen duzun bitartean. Zalantzak baditut, ez badut laguntza eskatu nahi, Zuzenean norbaitekin biltzeko preste bazaude, laguntza telefonetara deitu dezakezu. Zergatik ez duzu laguntza eskatu nahi? ez dakit, lotxa, beldurra. Guztiontatik pasatzen ari den pertsona bakarra zarela uste baduzu ere, gazte gehiago igaro da antzeko egoeretatik. Eta eskola guztia enteratzen bada, Ahalik eta diskretuen izango gara. Profesional horiekin hitz egiten den guztia pribatua da. Elkarrizketa amaitzean, benetako eta berehalako arriskuan dagoela uste baduzu. nirekin geratu, ez nazazu bakarrik utzi. Deitu momentuan, kaso egingo dizuten telefono espezializatu batera. Bilatu laguntza, eta jarri medikorekin harremanetan. Nire egoera berdinan aurkitzen bazara, laguntza eskatu, hitz egin. Gure egoera berdinean aurkitzen bazara. Laguntza eskaini, Hitz egin, Eta batez ere, entzun. Hau da sortu genuen materialetako material gehiago dago. Eskuragarri daukazue bai ikasleak, bai irakasle guztik, teknikako web orrian daukazue, YouTubeen, eta baina, utziko ja, eskerrik asko irantzu. Bueno, orain, Orion, bai, Tolosako egin hau iguitza. Bueno, gu Inmaculada ikastolatik gatoz, ikuspentxo bat prestatu dute ikasleek. Eseriko zen. Baimean. Bueno, Inmaculada ikastolatik gatoz, Tolosatik, eta, esan bezala, badakit, Martarekin eta Andonirekin hitz egiten hasi ginean, gizarteratzeko zikloen artean topaketa bat egitea zan helburua, ez? Eta bai ongizate emozionala, osasun mentalaren inguruan, ze aigean elkar ezagutu eta elkar elikatu zan
helburuetariko bat, ez? Gu ez gatoz gizarteratzeko ziklotik. Zergatik, ni gizarteratzeko irakaslea naiz, baina beraiek erizaintzako ziklotik datoz. Zergatik, guk desberdin planteatu dugulako ikastolan, bai? Gure irteera profila zehaztu dugunean, guretzako oso garrantzitsua zen arrasgoetariko bat, gure ikasleak emozionalki adimentsuak izatea edo horretan trebatzea zen, orduan horretarako esperientzia desberdinak planteatzen ditugu ikastolan. Bai, eta horietariko bat gure batzarrak dira, osasun mentaleko batzarra ditzen dioguna, bale? Eta horretarako, Ainara eta Sara diren ikasleak prestatut ze aurkezpentsoa eta beraiek azalduko dizuete, bale? Beraz, ni? Itxasok esan du bezala, gu erizaintza ziklotik gatoz, Ainara eta Sara gara, eta gaur raituko gaitzeiten gure eskolan osasun mentala dagoen batzarrai buruz. Bale, hasteko... Eman abisua eta nik esako. Nahi genizuen esplikatu gure eskolan batzar desberdinak daudela, eta batzar horieta, kurtso hasieran etortze zaizkigu gela, eta aurkezte izkigu ze batzar dauden, eta pixkat guston arabera batzar desberdin eta apuntatzeko aukera dakau, eta geho beti notan eragina daka. Zeharkako gaitasunetan eragina daka. Orduan, esfortzu bat da, baina rekompensarea hona dakau. Igual, nahi badezu esplikatu zela batzar daude. Bale. Baina, fiskala hon igual. Dakau jasangarritasun batzarra. Nik net, hau egia klase bakoitzan daude bi ekodelegatu, ekodelegatuak izena esatun bezala, azkenan iteutela pixkot ingurumena zaintzeko ekintza desberdinetan parte hartu, eta baita klasean sentsibilizatu, eta itituzte zuaitzak landatu dituzte, gero baita analizatzeu eta auzoakin hitz egite dute pixka eta berze behar dazkaten, garbitze da ingurua, horrelako gauza. Euskara batzordia, euskara sustatzeko eta euskaran erabilera eskolan bultzatzeko, batzarra, euskararen eguna eta, gauze berdinak itea. Gero digitalizazioa. Digitalizazioa azkenean, dakizuen bezala, azken urtetan teknologia asko aurreatzen, orduan pentsatu zen interesgarria izan daitekela talde bat digitalizazioa bultzatze duna, eta parte hartze dute ikasle hauek lehiaketa desberdinetan. Egon dian Mondragonen, da, hor dazkau birakasle behaiekin, eta ikasleak bitartan, aritu ezela jokatzen digitalizazio mundu. Eta gero ja, berpiztu, dala gure batzarra. Eta, hori Sarak esplikatuko dugu hobeto nola da bere funtzionamendua. Baina, datu bezala, lengon hasi ginen hau prestatzen, hasi ginen behiratzen nola interneten datuk eta hola, eta atentzioa ditu zigunez, lautik batek, bere bizitzan zehar, pairatuko gula gaixotasun mentaleko, osasun mentaleko gaixotasunen batez, eta irakasle batek hola intzigun, badiru lauzuk, eta esan guen, ostras, uste du, garrantzia eman bertzaiola, eta, Eta, norbaitek baki, jakin da, berpiztu, saber noiz entzun dezuen aparte, hau, berpiztu, ez da, gure lehengon Tolosan egon ginean, hori pixka gero esplikatuko du, eta gure leloa da isiltasunari oiu. Zergatik handa isiltasunari? Azken finen gaia osasun mentala tabu modun hartzea gizarten, eta guk nahi duguna da tabu hori puskatu ez da, azken finen tabua izateanen inorek ez du nahi hitzein, eta da gai bat ez duna importantzik hartzen. Eta gu nahi du horri garrantzia eman, ez da? Ze garrantzitsua da gure osasun mentala zaintzea. Zergatik sortu zen berpiztu? Sortu zen, COVID-19 eta gero ikasleek ikusi zuen behar bat bezala osasun mentalari buruz hitz egiteko eta hola, eta
jarri ginen elkarlanen EASO eta teknikaki, eta orduntxe nahi genuen sortu espazio bat, izateko segurua, eta jarri genion izen bat, berpiztu izenakin. Osasun mentalai buruz hitz egiteko eta. Gauza da, azkenen ikasle gabiltzala junda etorri, ez, eta orduan, hau guk ez genuen hasi, bakit ekintza desberdin desente intzituela, ez tekit, nahi zuen aipatu edo... Aipatu. Lehen urtean hasi ginen, baina osatu duten bezala azkenan, bigarren maila maitze, praktiketa dijoaztenean, hartu behar dute testigantza beste batzuk. Orduan dijoazte urtetik urtera, pixka aldatzen. Lehen urtean hasi genuen, ekintza desberdinak egin ziren, baina batez ere da, espazio bat, baiek esan dutena, espazio seguru bat. Ikasleek behaien kezka eta emozioen inguruan hitz egiteko, gero dazkate arau batzuk, konfidentzialtasuna, ez epaitza bat abestea, eta behaien artean ebai saretzeko. Eta gero hortatikan, irteteria kanpora, ekintza desberdinak eginez, benetan, esan duten bezala ikusgarritasuna emateko osasun mentalari, osasun mentaleko asaldurei, baita ere suizidioari. Eta lehen urtean adibidez egin zen topaketa bat ikastolan, etorziela, lamireziketako ikasle desberdinak, eta egin ziren osasun mentala sustatzeko ekintza desberdinak, egin zuten mural bat, egin zuten yoga, biodantza, baita ere egon zen maila inguru bat, Edurne Pasaban, Agustin Erkizia, eta beste batzuk egon ziren suizidioan inguruan hitz egiten. Azkenen da, batez ikasleen nahietik ateratzen dien ekintza. Gai dia motorra eta gu gaude hor laguntzaile bezala. Bueno, espazio hau da juntatzea 15 egunen behin, eta, espazio azken behin da segurua, ze hor bakoitzak hitz egiteu nola sentitzean, nola gauden, azken behin espazio bat segurua danen zu irikitezea. Eta, konfiantzazkoa, hori garrantzitsua baita ere, lasaia, eta irekia azken behin, horrea jutegenak, goaz kontatzea nola gauden, nola sentitzean, eta bestek entzutea, eta... Leheno, justu, honea biden eongea hitzeiten hortaz da, igual, gure gelakidekin berez, suposatzea ez, igual, konfiantza gehiago dakaula, baina, igual, gure gelan ez dugu ezer esaten, baina gela horta jutega eta, gaur hola nago, ez dakit, gure arten zehose berez ila sortu dala. Bakizu dala toki seguru bat, eta bakizu horkok ulertuko izuela, eta beti ongoiela zure laguntzeko prest. Eta oso garrantzitsua. Gero baita, iteitegu ekintza desente, pila bat ekintza, ez dakiz error ikusten, formazio saioak hasiko naiz, etorri zitzaigun Patri, izan zela psikologa bat, eta aitu ginen hitz egiten, laguntasunak, lagunak, toxikak dian batzuk, beste batzuk, lagunai buruz taola, gero hortik baita gai desberdinak, maitasuna, eta ez desberdinak landu genitun. Gero etorri zaigun baita, banatu ginean bizatitan, hau da, neskak alde batetik eta mutilak bestetik, eta egin genuen autodefentsa feminista. Hau da, igual kaletik zoazela, genitu simulazio batzuk, kaletik zoazela, eta baten, ikustezu, norbait atzetik, aizaizula segitzen eda, nola jokatu horren aurren, eta, ondo entzan egin esan. Gero, realitate virtuala, pixka gero esplikateko izau. Gero, maiatzak 19 dakeun festa antzekoa bezala eskola, osasun mentalai buruz, eta hortan gaude, hori prestatzen aigea, eta, gero, Agifest, horiekin kontaktu gare ere, gure kezkak azaldu, ikusten garrantzitsua horitzen zaigu, ze azken finen espazio hortagoa zena, bakoitzak hasten zehar eukitun arazok, eukitun iskanbiak edo, horrea jutezea eta bomba guztia askatzezu hor. Gero, gai desberdinak landu, lehen esan duten bezala, batzutan launen gaiak, beste batzutan suizidioan gaiak. Piskat guk erabakitze dugu, ze gaietaz nahi deun hitzen, da horren arabera. Hoi da, gai hori lantzea. Gero, badabide bat, ez dakit dakizuen zer dan, baina, ez dakit bakizue. Etorri izan Beñat, badabideko pertsona bat, eta hitu zen guri esplikatzen, zeiteuen, eta behaiekin nahi bali itzein beharren igual pertsona batekin nola zuzenen pertsonak asko igual emate igula korte bat bezala
hor dituzu telefono batzuk, aldezu horra deitu, aldezu emailez baita kontaktatu behaiekin. Hoi oso interesanti izan zen, ondo pasa genuen hor. Bai, eta Sakreton parte hartzia dontzan, jendean eta oso ondo dontzan. Posit batzutan jartzea genuen adibidez gure bizitzan zehar, edo bizitzan guain ze gauz ite dizkigun ondo, ze gauz ite dizkigun gaizki, zenekin gaude gustoa, eta hori. Bai, ikusi dugu urte honetan zehar, azkenen eskola kriston apostu egiteula osasun mentala zaintzia, bai, eta orduan, bueno. Azken fin gauz... Ordu pia dedikatzizkio. Bai, azken fin da gauz bat, burua garrantzitsua dela, motor bat dela, bihotza bezala, osa... Zaindun behar dela. Bale, eta oain, hauek dira, gure aurretik egon dian ikasleek, eta, bueno, behaien proiektua aurkeztu zuten lehiaketa batea, eta irabazin zuen. Eta, bueno, proiektu hau da, osasun mentalaren garrantzia bizibilizatzeko, topaketa bat antolatzeko kanpaina bat, esango dugu. Eta hau da, beak lehen aipatu duna, larun baten egon zala Tolosan. Eta, bueno, irabazin zuen, orduan foru aldundiak diru laguntza eman ziren, proiektu hau aurrea emateko. Eta, bueno, esan ziguen eskolak lagundu zilela, baina gehien bat ikaslek behaien kabu zintzuela. Ikasleek egin dute dena, osea, gaina bakizue irailetikan urtarrila bat ezen nola gauden irakasleak, orduan ikasleek hartu zuten hor testigua, diru bat zekaten, bai, gestionatu dute, uki dute Tolosako udaletxean Eusko Jaurlaritzan laguntza hori bai, baina beraiek izan ziren, erabakizutenak gaiak, erabakizutenak elkarteak, dena behaiekin dute. Ordu, bueno, da gutzako kriston, ni oso emozionatuta sentitu naiz ikustea. Benetan, gaien motorretik, barrutikan egin duten zehoz izan dela. Eta gero, elkarte desberdinak, egon zian Tolosan larun baten. Zakin nahi bai guzu kontatu, haber zeiru itxuzitzaizun. Interesgarria, jendean ikusi jarri nintzan interesatuta nagoena gaiarekin, eta hala, topatu nula jende ezberdinan, nire, sandoain zartitu duteltata, interesatuta gaiarekin, eta hanzion igual psikologo bat, asaltzen zer egin ansietate krisi baten aurrian. Eta, praktikoa, gero beste estan bazan, akabelkartiak, bulina kontuarekin, asaltzeko, gero esagutu nune bai, badago beste elkarte bat, ingelesez du izena, eta irratiba da, online, osasun, gaizu daudenak hor mititzen dute, eta oso interesgarri ikusteko ze baliabide ditugun, gaiarekin laguntza bar bali mazu, ekintzak egitea, edo, oso ondo. Ikusten oso polita dela ikustean dola ikasleak alduntzen zehaten, ez? Hasieran pilurra horrekin gaude, ez dakigu gaia nola tratatu, eta hemen oso polita izan zen hor, berpiztun elkar ezagutu zuten hiru kide, poliki hasi zirala motibatzen, zerbait behar dugu, aurkeztu ziren lehiaketa irabazi zuten, eta aurrera egin dute, eta beraiek antolatu dute dena, eta... Esan duen bezala azkenen ez geha, hemen esan dezu igual gizarteko juteiala ez, baina eskola guztiak aukera berpiztu neoteko orduan geha arlo desberdinetako... farmazikoa eta arreta. Orduan, osasun eta gizarte arloko gure ikastolan bi arloietakoak daudelako elkartze dira, nahi dunak, orduan, egia dalakatela justo sentsibilizazio puntu hori, osasun mentala interesatze zaie, o beraien esperientzia propio gatikan, o benetan arlo hori gustatzen zaielako. Orduan dia, egia esan ikasle oso bereziak. Uste da. Ez Sara izan, nola beha ondan bai. Lehen esan dute bezala baitan genuen proiektu bat errealitate virtualakin, eta, askok, jasatei, askotan ikustea, bulina, ez da, bulina, gurpildun aurkiakin dauen pertsonak, eta gu, ez dakit noiz bat egon zaten haien tokin, baina askotan ez dugu ikusten, askotan ez dugu pentsatzen beste pertsona ber nola idan bizitzen. Orduan, gukin genuen errealitate virtualakin, diela anteaju marabillosoiek, gainen pertsona batek, aizkasuntan honek, jarrizun kamera bat buru nola, eta itezun 360ko
grabazio bat. Orduan, gu egin genuen eman ziguten kasu bat, kasu desberdinak, bullyinga, gurpildun aurkiakin, transexualitatea buruz taula, eta egin genuen antzerki bat bezala. Kasu honetan, ikusti zuena, eseita naunari naiz, raia denoikoa, horiek, gu biak, ite genion, eseita dagoen beste griseko honei, bullyinga bezala, bullyinga eginan iten, eta ez kasua izan zen, eskolako lanak, guk ez genitu nin, eta, nola, beak inditun eta listilla dan, hartzeizkio, eta, como soy la chulita, hartiteizkiot. Eta, orduan, hoi nola jasatze duten behaiek, eta, onginan hor probatzen, eta, editatzen tola, eta lehengon nahitu ginen ikusten, eta impactantea dela, nola bizitzeuten pertsona horiek, bullyinga jasaten nahi dianak, besten jarrera. Hola, igual ikustezu eta esateu, baina antzerki bada, baina eske bizitzarra lehen hoia da pasatzen. Orduan, pizkat sentsibilizatzeko gai horiekin. Kokatuko pizkat, proiektu hau da teknikakin, EASO, Zeinpro eta gure ikastola teknikakin batera egiten nahi gan proiektu bat, ja maitzea dagoela. Eta azkena, ni naiz oso kritika teknologiekin egia esan, ze egia da osasun mentalean impactua, erlazioak asko aldatzen nahi dela sare sozialen gatikan, TikTok, WhatsAppa guztiekin, eta ni oso kritikoa naiz horrekin, baina egia da teknologia hartzen bade gure modu erraminta bat bezala, benetan gure helburua lortu dezakegula, bintzat lagungarri bezala. Eta hortikan atera zen ideia, orduan, egia da, nerabezaroan dagoela arazo handi badela emozioak erregulatzeko. Nik badakat, 51 urte ditut, 51, eta badazkat arazoiek ere. Baina, nerabezaroan askoz ezagutasun gehiago daude. Orduan, lehen esan dezue, prebentzioa ze garrantzitsua den. Ongizate emozionala sustatzeko oso garrantzitsua da gure emozioak erregulatzea, identifikatzea, ez bakarrik guriak, baita ere besteenak ere. Orduan, hor dago adimen emozionala. Eta hortik anatea zen Virtual A, dela Virtual Emotional Intelligence, azkenean adimen emozionala garatzeko aplikazio bat nahi zen sortu. Ni sartu nintzenean hemen esaten nahi ama, zenik ez dakit ezer errealitate virtualaz, baina dazkatu 31 urte, pero teknologia, sin más, baina oso interesgarria izan da. Orduan, esan duten, Sarak oso ondo esplikatu duen bezala, antzerki batzuk egin berzien eta grabatu. Zergatik, zegero, softwarea editatzen denean, Zeinprok egin zula, betaurrekoa jartze dituzunean, jartzezea egoera hori bizitzen lehenengo pertsona. Ni oso ausart, nintzen osasun mentaleko batzarrea, eta esan venga, botakoet bomba, berze ikasle animatzen den antzestea. Egia esan nijoala superurduiz esan nun. Behar ditut 8 eta etzait ez da bat ateako. Batean nintzen, esplikatu nun, eta batean eskupila bat altxat, eta esan nun, ostra, ez da, la mia ze ondo. Orduan ingenun, nik egoerak eman izkien, kriston, erresa izan da neretzako da gozada bat, ikaslei uste dizkiegunean horrelako gauzak egiten behaien iniziatibaz. Benetan sinisten dutenean, beharra dago horretako, pasada bat nola erantzute duten, bideoan bezala erantzuk esan duen bezala. Da pasada bat. Orduan, etorri zien Zeinprotik, EASOtik bai etorri zenintza, egin genitun grabazioak, eta, ja badakago aplikazioa, jarri nien Sara eta estitxuri hor dagoela, eta aztentan ingo dugu ja froga pilotoa Inmaculada Merriro, baina seguru nahi azora ere bai etorriko gata Zeinprora. Orduan, gauza da jarri beta horrekok, eta ez da bakarrikan bizitzeko besteen bizipenak, baita ere dago, elkarrizketa desberdinak, daudela erantzun desberdinak ematea, ikasteko ikasleek nola erantzun behar den, zeba ezin da horrela erantzun, zeba hola bai, gero baita ere jartzen zea pertsona transexual baten lekuan, sartzen zea komunea eta nola diskriminatzea zuen, ez bakarrik ikasle batek, baizik eta baita irakasle batek, ze irakasleok ere diskriminazioa bite ditugu, eta azkenean da pixkat sentsibilizatzeko pertsona, eta bide batez teknologia sustatzeko ere. Eta, esan behar dut, teknologiak ebai dakala alde hori. Hoi nire ondorioa. Eta, hau izango zen gure osasun mentaleko batzarra, gure eskolan. Segundu bat, bukatu eta esango dut. Eta, hor daukeu insta jarrita, hor nahi bali bazueko iskuxatu pixkat, berpiztu _, eta, hor batzutan baitze jotzeia post batzuk, esaldi batzukin, eta... Eta nik bukatzeko esan nahi dut, hain egon gara denbora guztian hitz egiten ongizate emozionalaz, ikaslena,
baina bide batez konturatu geha, hezkuntza tradizionalean beti ginela enfokatuak arlo kognitiboan, eta gaur egun zorionez jaigea emozioz hitz egiten. Baina ikasleen emozioak lantzeko beharrezkoa da irakasleok ere gure emozioak erregulatzea, guretzako ere bai kriston erronka dela. Orduan horregatik, ja gaude teknikako proiektu berri horiek idazten, eta gure hurrengo pausa, asokin eta zinprokin batera ere bai, ze kriston ekipo honen dugu, izango da irakasleen ongizate emozionala zebai hitz egitea. Guretzako ere espazioak behar ditugulako, dazkagulako gerozta erronka gehiago, beharra dakagulako gure ere erregulatzen, ze bestela imposible da gure ikaslei laguntzea. Orduan, hor gaude ere bai berriro ere teknologia sartuko dugu, aber honetan ere nire ondoria berdina den, eta, animatutak, geozta gozan, ni superpozik nago egiten nahi dien lanarekin, nik uste geozta ikastola gehiago, ikastetxe gehiago gaudela sartuta erronkoanen barruan, eta ea denon artean, aurre egiten dugun honekin. Eta eskerrik asko. Eskerrik asko Tolosari, izugarrizko lanketa egin dezu egiten nahi zaete, eta oso interesgarria, benetan. Mila esker. Urrengo ikastetzea, bai, Ondarruko ikastetzea, etor zaitezte, eta, bai, eta, bai, oso ondo. Eta pixka bat komentatu, zeiten nahi zarete, ze ideiak. Bale, egunon, lehenik eta behin, eta mila esker gonbidapenagatik. Gure kasuan nire interbentzioa laburra izango da, gure zikloa, gizarteratzeko ziklotik gatoz, etorri gara 2 irakasle eta 8 ikasle, eta hasi berria da, pasadan urtean jarri genuen martxan, eta aurton irtengo da lehenengo promozioa, gure ikasleen lehenengo promozioa. Hasi gara lanean lan proiektuka eta lan erronkaka egia izan, baina zerotik hasten zarenean gauzak doaz pizkanaka. Hemen ikusi dugun erronkan eraikuntza hori ez daukagu, baina gu saiatu gara errealitatearekin kontaktua izaten, elkarteekin kontaktua izaten, eta batzutan gure lanketak izan dira lan proiektuak, hau da ez erronkak, erronka batek nahi du esan interbentzioa egiten duzula gelatik kanpo, eragin bat duzula, egiten duzula gizartean bertan, orduan batzuk izan dira lan proiektuak, beste batzuk izan dira erronkak. Osasun mentalari buruz, hain zehatz, egin dugu aniztasun funtzionalari buruzko erronka bat, eta hor bai ikutu dugu osasun mentala, baina ez diogu eman espazioa hain zuzen ere suizidioaren gaiari. Osasun mentala landu genuen liburu bati esker, odol mamituak agian ezagutuko duzue, eta hor bai agertzen da osasun mentalarekin zerikusi handia duelako suizidioa. Agertzen da suizidioaren pasartea eta gainera liburua autobiografikoa da. Orduan, gure lanketa ez da izan hain osotua edo hain integrala, baina hemen eta gonbidapen honi esker irekitzen den espazioa elkarlanerako ikastetzen artean, gauz oso eskertuak, gauz prest elkarlan honetan eta espazio berri honetan parte hartzeko. Eta besterik ez, gure aldetik. Mila esker. Horrengo ikastetzea baita ere pixkat parte hartzeko, bere esperientzia kontatzeko Meka Elgoi bat. Bai, jarri. Bai. Gu arreta soziosanitariotik gatoz, orduan zeharka edo landu dugun gaia izan da, gaixotasun mentalak ikusi ditugu alderdi teorikotik, eta gero bakarkako lan bat eskatu genuela depresioan ingurun, eta atentzua ditzezun interesa piztu zitzaiela ikaslei. Ohituta gauden gaiak lantzen beraiekin igual ez dira behaien, gertu sentitzaituzten gaiak eta depresioa piztu ziren olako interes bat. Eta honeagatoz pixkat ikastea, entzutea, eta ber ideiak hartzen ditugun. Aitamenira ere irtera ingenuen, atentzioa dituzien, beste edozen gai baino gehiago. Orduan, zoi entzuten. Mila esker ekarpenagatik, Izaro. Eta hurrengo ikastetzea, gu, oso politeknikoa, bai,
gizarteratzeko ziklotik abiatutako erronka, bai? Andoni Lizeaga, irakaslea, gizarteratzeko irakaslea, hortaz aparte, gure osasun mentaleko erronka honetan baita ere bultzatzaile bat, eta Josu eta Maialen ikasleak, bai? Gu Maialen eta Josu geha, eta aurten esperientzia berri bat dugu eta osasun mentalai buruz izan da, eta aurten erronka bat dugu 3 fasetan banatu ala, eta lehenengo fasea izan da urritik abendura, urtarrietik martxora, eta 3. bain iten nahi geana. Eta, Maialen jarraituko kontatzen pixka bat zer egin dugun aurten, eta nola hasi ginen pixka bat kurtsoa. Bai. Hori da, Josuk aipadun bezala lehenengo fasiakin hasi ginen, eta horra azteko iasko ikaslean gandik jasotako bai informaziotik, behaien esperientzia kontatzen, eta hola hasi ginen, azkenean gurean etorri zian, ongi etorri entziguen, bideo bat, elkar ezautzeko jokuak, eta azkenean horren helburua zen gu animatzia gradonta azkenean hasi berria ginen, eta orduan guri animatzia goguak inazteko eta hoxe. Lehen Martak azaldu duen bezala kurso hasieran izan genuen nolabait irantzuren gandik, zuzendaritzaren gandik jaso genuen gonbitea gai honi heltzeko. Eta, gu baitari iaz hasi ginen, gizarteratzarekin ikastetxe honetan, eta hasiera kokatzen ari ginen. Eta gai etorri zitzaigunean ikusi genuen, benetan merezi zuela hor ahalegina egitea. Eta hor, hasi ginen, erronka diseinatzen, gainera hasiera batean, plantatu ditzegu, ez hartu hor hasi berritan, eta hori, gauza asko dokumentatu beharreko bezala, eta baina guk ikusi genuen ez honek merezi du ondo lantzea, eta horren hasi ginen, bintzate gure ahalegin guztia jartzen. Iaz egin genuen planteamendua izan zen aurtengoaren oso antzekoa, baina iaz 3. fasean jarraitu genuen nolabait gero azalduko dute 2. fasea, aurten, eta iaz ere berdintxo egin genuen, baina 3. fase horretan zerbait ezberdin egin genuen aurtengoarekiko. Aurten orain ari gara 3. fase honetan topaketa hau garatzen, baina iaz egin genuen izan zen, gu geuk jarraitu hemendik kanpo, hain zuzen San Telmo Museoan, tailer, hemen bertan egin dituen tailerra kanpoan garatzen, beste ikastetxe batzuei eskaintzeko. Aurten berriz, ikusi dugu agian proposagoa zela, ikastetxe bakoitza bere lanketarekin jarraitu, eta gero elkarren berri eduki, eta bizkat horregatik planteatu genuen formatu hau. Eta hori. Eta, Maialeneko aipatu nuen eta gero, pixkat lehenengo fasean zehar eta hasi baino lehenago hitzaldik eta prestakuntzak eduki ditugu. Eta, hor jartzen bezala, hainbat testigantza eduki ditugu. Eta bertan batorria Ruth Mariño, garapen pertsonalan inguruan hitz egitea, gero Asier Romero suizio eta bulinan inguruan hitz egitea, eta Xabier Montoya psikiatria eta ludopatia buruz hitz egitea. Eta gero, hainbat hitzaldi ezberdin ukitugu erakunde ezberdinetatik, eta adibidez etorri kabekoak likadura porterean asmoenduan prebentzioan inguruan hitz egitea, bide eginekoak dolua eta suizioa buruz hitz egitea, eta agifesekoak antsietatea, depresioa eta suizioa buruz. Eta, agia esan da oso baliagarriak izan dira, pixka gogorrak, hitzaldi batzuk eta testigantza batzuk, eta, oso aberasgarriak izan dira. Gero baita ere jarraitzeko hainbat baliabide eukiteu, baina hemen aipagarrienak aipauko iteu. Azteko eta ikastetxeko orientatzeian babesa eukideu, azkenean aurten figura berri lanbide heziketan da, oso garrantzitsua iruditzen zaigu behakiteu lana eta guri zema laguntza egun. Gero baita ere, Josuk aipadun bezala, elkarte eta erakundian harreman desiente eukideu, hori txarlak eta gero planakitako orduan behak asko lagundu digue, eta bukatzeko baita ere, ongizate emozionala, lanbide heziketako proiektuak sortutako materiala horire oso garrantzitsua dela. Eta oin, Andoniri hitza emango jot? Hau
liburu hau ez dakit ezagutuko zuen, baina gure eskura iritsi zen eta hasi ginen irakurtzen eta ikusi genuen behintzat liburu osoa, baina kapitulu batzuk bereziki oso garrantzitsuak izan zitezkela, oso lagungarria gure lanketa honetarako, ikasleentzat ere, guretzat ere, jakina, ikasleentzat ere, eskura edukiz dezaten hori, material hori. Eta orduan hasiera batean, azkar batean, bi kapitulu itzuli genituen eta ikasleen eskura jarri genituen, gelan aurkeztu, eta horrekin sortu itzaigun gogoa ez horretan geratzeko, eta horren itzegin genuen ikastetxeko dokumentazio arduradunarekin eta bera jarri zen harremanetan lanekiko arduradunekin, eta momentu honetan liburu hau itzulpen prozesuan dago, baimen guztiak eskuratu ostean, eta espero dugu beranduenez, horrengo ikasturtean lehenengo hiruhilekoan erabat osorik jakin behin egotea. Ja kapituluren batean prest dago, eta egun hauetakoren batean azalduko da, sarrera, aurkibidea eta kapituluren bat eskura egongo da horren hori. Jakin ezazu hor dagoela, agian material baliagarri edo gehigarri interesgarri izango da, eta bentsat hori eskura edukiko dugula. Eta, lehenengo pasea izan zen erronka honena, pixkat bost mintzagai planteatu zizkiguten irakasleek, jartzen bezala, lehenengo antxetatearen prebentzioa, gero depresioaren prebentzioa, elikadura porteraren asmenduen prebentzioa, drogen eta jarrerazko adikzioen aurkako prebentzioa eta suizidioaren prebentzioa. Eta, bost mintzagai hauek lantzeko taldetan jarri ginen, eta lehenengo pasea izan zen, talde horiek informazioa bildu hartzutela, txosten bete hartzuten, eta gero klasekien aurrian, eta irakasleen aurrian, bildutako txosten eta informazio guztioi azaleratu. Gero nola ez erronka honek bere helburua zezkan dana bezala azkenian orokora hori. Gaztian osasun mentala sustatzia eta elkarren arteko zaintzan garrantziaz kontzientziatziaz azkenian oso garrantzioa gure burua zaintzia, baina baita ere elkarren artean, eta gero baita ere helburu zehatz batzuk zehaztu genitu, azkenian mintzagaiak gaztian artean zabaltzia garrantzitsua ala, azkenian pertsona batek ibaldin badolako egora bat pairatzen, igual gorde ite dut, ez du zabaltzen denan artean, azkenian hitzeitia eta zabaltziare garrantzitsua ala. Gero baita ere, naturaltasuna hitzein berdala, azkenian aipaudon bezala gaiak tabu bezala hartzea eta ez dia hitzein berdean bezala, igual suizidioan inguruan, ez da suizidio bezala hitzeiten, eta orduan, naturaltasunez hitzeiten jun berdala pixkanak baita ere. Gero baita ere, zaintza sustatzeko sentsibilizazio jarduerak bideratzea garrantzitsua iritsi zaigu, pixkanaka jutia horiek iten. Eta gero baita ere, baliabideak eskaintzia, hauek landu ahal izateko, eta azkenean, holako egoretako garrantzitsua gala. Eta bigarren fasea izan zen, gazteen artean osasun mentala sustatzeko astea prestatzea eason. Eta, hortako lehenengo sinatu genuen, hemen ikusten zuen horri ala leheno Tolosakoak esan duten bezala konfidentzialtasun konpromisoa sinatu genuen, azkenean oso garrantzitsua da konfidentzialtasuna mantentzea gure artean, eta nola prestatuko genuen azkenean beste ikasle batzukin klase batzuk eta pixkat ongotza informazio bat pixkat aula eta sentibera, orduan intziguten sinatzea, bai ikasle eta irakasleek horriako hemen jartzeuna, eta hori denek sinatu genuen, bai irakasle eta bai ikasle. Bai, hori da, eta geho baita ere, talde lanakin hasi ginean, eta hori, lehenengo eta behin genuna da bakoitza, bere gaia landu eta bar, ez? Eta gero klasean entxegoen genuz, azkenean, bestian aurrea jun aurretikan, azkenean lana gai potentia dira, orduan ondo juteko. Eta entxegoen genuen, azkenean bertan elkarren berri izan genuen, bakoitzak zertzekin, ez, gure artean partekau genuen. Eta gero tailerrak prestago nituen, eta bertan, azkenean, bat-ematei sozez bazitzako ondo iritzen, obestiai, dano laguntzakin, gaizki zeuden gauzak, hobetu beharrekoak, hobetu genituen pixkanaka.
Eta, bueno, jarraitzeko sentsibilizaziorako materiala erabili genuen, eta hor sortu genuen logotipo bat, hori ikusten bezala, eta gero bai lelo bat sortu genuen, eta bertan jartu arrazoirik onena zeuzela, zein du zure burua, eta burua da, bi zentzukin, gure burua, osagu, eta gure burua osasun mentala, gure osasun mentala. Eta pixka logoa, serotoninan, logotipoa atatzen baino. Formula kimikoa. Bai. Bizikoz pixka batekin eta laguntza. Bueno, jarraitzeko baita ere kartel bat genuen, eta bertan, ikustezuen bezala logoa dagoian, eta gero behian ze gai landu iteu, eta bertan iskinean jarri genuen QR bat, eta hori eskaneauta sartze zinean, eta ateatze zinean dokumentu danak asaltze zinean, mintzagai bakoitzai buruzko oinarrizko informazioala, ez dakit irakurriko zu, baina, 5 mintzagaia daude eta bertan, zer dan, ze arrisku faktore, ze seinale eta bar, ezkenean, oso garrantzitsua dalako, eta, Gero, kanpaina horrekin jarraitzeko, sarreran hemen sartu zatenean parian eskare batzuk batzen, hor jarrien panel bat olakoa gure kartelakin, eta bertan galdera bat planteatu genuen, nola sentitzen zara. Eta utzi genituen postiz batzuk gutxak, jendiak liatzeko eta idazteko zer sentitzen momentuan edo nola zeon. Eta bai esan behar da gero, hemen daun kuadro hau, da guztira idatzi ziala 54 esaldi edo hitz, eta horien artetik ezaugarri positiboa zituzten azian 13, ezaugarri negatiboa zituztenak 32, eta beste adierazpen batzuk zituztena 9. Eta bai, igual hola ikusita dela zenbaki txiki bat kontuan hartuta ESO Politeknikoan zenbat ikaslegea, baina bai garantzitsua guretzat, benetan da 54 pertsona egatu jala hor aurrian, pentsatzen zehoz idazteko, nahiz eta batzuk txorakeri batzuk izan, baina bintza da hor parian gehatu ala eta bai eman diola buelta bat, nahiz eta gero txorakeri bat idatzi. Baina oso garantzitsua iruditu zego, bintzat 54 goiei idaztea zehoze. Oida, eta baitaren genitun kartel zerrenda batzuk, baitare leheno nola sentitzen zaran, hor onduan bi aldeta dauden eskailetan jarri genitunak, eta azkenian esaldi batzuk jarri genitun, galdera, ondo altzaude, nireken partekatu nahi duzu, ulertzen dut zu horrela sentitzea, zu entzuteko prest nago, holako esaldiak, azkenian, zu eskola sartzen arian lehenengo, sartzea, eta, eskailetan zua zela, holako esaldiak ikustia, danoi etortzen zaigu ondo ez, azkenian. Igual gaizki baldin mazau eta alakoa baldin makazu, zoze pentsaraztia itezu eta alde baten ingenitun euskeraz da bestian erderaz, azkenean erderazko ikasleak edo daudela. Eta baitaren genitun triptiko batzuk, eta hauek tailerra baino lehenu banatze genitun, baitare tailerran zehar, eta baitare uste genitun hor norbaitek hartu nahi batzitun, eta bertan airazte zan, ze tailer zan, ze dinamika ingozian, ze uste domito zeben mintzagai horrei buruz, eta pixka gutxi gora gala ze landuko zan, edo ze nola landuko zian. Eta, hau baliagarri izan da, jendia apuntatzeko orduan, ikusteko benetan pixkat informazioa eta nun apuntatu nahi duen. Eta laguntza baliabideak ere bezta. Laguntza baliabideak ere bai, arlo bakoitzean espezializatutako erakundeak, edo, telefono orokor batzuk. Horia, eta gero baitare kartel tiradunak ingenitu, hau da ingenuna, eta, pegauen itun bai komunetan, da bai pasiotan, da hoxe, jendiak eskuragarri zezkan, nahi zu momentuan tira bat hartu, eta gordetzeko, eta horrek azkenian, laguntzeko azkenian, laguntza behar dut, kanonak, kar, eta, olakoak, baitare ikusi genuen sekulako, indarra eukizula, jende desentek hartu zituen olakoak, eta hori, ondorio honak eukizitula. Guztia dira, osasun mentalaren astea sustatzeko erabiltziren ekintzak pixkat giroa sortzeko. Eta, hor beste ekintza bat geratzen zaigu. Eta Andonik esan duen bezala, azkenik kanpaina hori bukatzeko bideo bat sortu genuen,
eta bideoi ontzan jarrita hemen EASO Politeknikoan dauden pantalla batzutan, eta hola, ikasleak etxea jutekoan edo jolazgarria ateatzekoan ikuste zuten, eta animatzen zaie, baina ikusiko ez du, baina pixkat parte hartzea tailerretan. Gaurkoan, EASO Politeknikoko osasun mentalaren egoera aztertuko dugu. Izan ere, azken urteotan, sekulako beherakada izan duela aitortu behar da. Datu bilketa bat egin ondorengo emaitzak lortu ditugu. Drogen adikzioen inguruan, EASO Politeknikoko 97%ak tabakoari menpekotasuna dio. 58 eta 115 pertsona bitartean, elikadura nahasmenduren bat pairatzen du, naiz eta momentuan ez ohartu. Suizidioaren kasuan, 4 pertsonatatik batek ideia suizidioak ditu. Zehazki, 280 pertsonak pentsatu dute noizbait bere buruaz beste egitea. Depresioa 80 emakumetatik batek diagnostikatuta dauka, eta bestalde 200 gizonetatik batek du depresioa diagnostikatuta. 5 pertsonatatik batek antsietatea pairatzeko posibilitatea du. Hau da, 231 pertsonek antsietatea pairatzeko posibilitatea edo antsietatearen sintomen bat sufritzeko posibilitateak ditu. Osasun mentala sustatu ahal izateko, martxoaren 13tik 17ra prebentzio tailerrak egiten egongo dira gizarteratzeko ikasleak. Bueno, ikusi duzuen bezala teleberrin atera ziren. Bueno, jarraitzeko tailerrei dagokionez, otairu tailer burutu genitun, eta, taula hau genuen, mintzagai bakoitzai letra bat jarriz, beste ikasliak apunta bal izateko, eta taula hau, beste ikasliai pasau genien taldez talde, eta, behaiek aukera zekaen nahi zuen tailerrian apunta bal izateko, eta, bertan, baitare aukera zekaen tailer bat baino gehiotan apuntatzeko, eta hoxe. Hemen ikusti azkazue argazki batzu, tailer desberdinanak, batzuk dinamika, bestiak talde txikitan eta bar, eta azkenean tailerretan, emate genuen, bai, oinarrizko informazioa, baitare, ze uste oker dauden, mintzagai hauen inguruan, gero aipaudeten bezala talde txikitan jarri, talde handitan, bakoitzak mintzagai horren inguruan ze pentsatzeun, eta, bukaeran baitare laguntzazko baliabideak eman genitu, bai, telefonuak, elkartiak eta bar, eta bukaeran baitare balorazio bat intzuen guri, ze iruditu zitzaizkioen gure tailerrak, eta balorazio onak jaso genitun. Maialenek aipatu bezala, tailerra bukatzean balorazio horri bat pasa genuen, eta, balorazio horri horiek bete zituzen ikasleak izan zian 352 ikasle, eta, ikusi daiteken bezala, nahiko nota ona jarri ziguten, eta, bataz bestekoa 3,79 da lauetikan, orduan horrek esan nahi du benetan EASoko ikasleentzat oso baliagarria izan zela aste hoi, eta tailer horiek jasotzea, benetan zehose garrantzitsua izan zela behintzat, eta oso harrera hona eukizun. Eta, aipatzeko gure balorazio bat atea dugula, eta, erronka ulantzeak, guretzat hainbat onura izan ditu, eta hori da, haietako bada, mintzagai hauetaz zehose gehiago ikasi dugula, eta baitare naturaltasunez hitz egiten ikasi dugula mintzagai hauetaz, baitare entzute aktiboa landu dugula eta ikasi dugula,
azkenean tailerretan entzute aktiboa eduki behar da, eta hoi aurrera ematen lagundu digu bigarren faseak. Baita ere talde lanean jarduten ikasi dugu nahiko ondo, azkenean badia mintzagai oso sentiberak, eta orduan taldia pixka gaizki baldin badu, ez dijo aurrera ezatzea, eta baita ere aurkezpenak trebatzeko eta jende aurrian hitz egiteko bai, azkenean denak urduri ginen etorriko zelako 20 ikaslez genitula ezagutzen, eta orduan pixka urduri gina, baina, bueno, lehenengo tailerrean pixka urduritasunakin hasi ginen, eta azkenekoan, ateatzezan, errex. Eta aipatzeko hainbat, hainbat onura, baina, bueno, hau edia gutxi gora bera gutzako garrantzitsunak, eta, bueno, bukatzeko Maialenekin utziko izuet. Maialenen gana pasatu horretik, nik irakasle bezala ere, eta irakasle taldearen izenean baita ere komentatu nahi dizuet, eta zuei aitortu baita ere, gelan ere azaldu genizuen, baina gure balorazio ere oso positiboa izan zela, lehen kide batek aipatu den bezala, gai hauek nolait ikasleen eskura utzi ezkero, ikaslek euren gain hartzen dituztenean ardura hauek ahalduntzen dira, eta ikusi duzuen bezala gauza pila egiten dituzte, ekimen handia daukate, eta hori ikusi dugu baita ere talde honekin ere, eta benetan oso pozik geunden eta gaude, horrenka fasea bukatu genuenean, benetan zoriondo benituen eta zerbait hartzera joan ginen elkarrekin, zen merezi zuten. Ikoi ez duen, Hori da, kontu eron ideiak elkar baratzea, eta ja bukatzeko 3. fasean aurkitzera ontxe bertan, eta bertan, gure lana izan dazkenean prestaketan parte hartu deula, ez dela bakarrikan irakaslean lana guke hortan lagundu berdeula, eta azteko, gaurko aurkezpena, gidoia, PowerPoint eta hori gana, ez dela bakarrikan honea etorri, papela, hitzein da, batzutik lan asko dela, eta ez dela gubio bakarrik iten duen dela, lana baizik eta klase osoak iten lana, irakasleak eta hori, eta hoxe baita ere bukatzeko kartelare bai ingenun, eta hori, ipatzen topaketak nun izango zian, ze parte hartza egingo zian, eta hori. Eta beste gabe, hau izan da dena. Benetan interesgarriak dira egindako ekarpen guztiak. Nik uste dut hemendik ideia batzuk jaso ditzakegula gure gana ekartzeko. Eta honekin gelditzen gara momentu honetan, egingo dugu atzendalditxo txiki bat, 20 minutukoa, eta hurrengo pausua edo hurrengo hitza emango diogu Ales eta Joneri, bai? Orduan, orain arte, bai?